Bueno, eta zu ez zatozte, gure aukera, guk 16 ekimena da, ez da? Hoi da, Zarautze sortutako ekimena da, 2019an ja, 5 urte, aitzindaria gara ekimen honekin, 2019an 5 famili ginen, eta gaur egun 15.000 hildu gara. Ze, 15.000, Bai. Eta, bikote, ekimen honekin zein da helburua? Zer lortu nahi deu? Lortu nahi deu, alde batetik, kontzientzia piztia jendiangan, gizarte guztiangan, ze arrisku dazkan mugikorraren erabilerak. Hori bat. Eta bigarrena, eta taldia hortik sortu zen, ez? Goazen mugikor, eta mugikor esaten dena smartphone propioa izateko adina atzera gure aurrengan. Ikusten gendurako goizegi ematen zitzaiela. Eske, arazo bat ikusten dena eta esaten duna, ez da, altza burua, ze beharrezkoa dan esaldi hoi, zatikan, kaleti zoaz, jendea hona beira, trene montatzezea, dana bakoitza berian, ez dakit, batzutan ere bai, geho ja, nerabe eta umetxo ikusten dio, parketan, eserlekutan daudela, jolastu berrian, zatezu, ze gertatuko, ze torriko zaigu, ez da? Bai. Zenbat urtekin azten digumek mugikorra erabiltzen, bueno, segun setxetan izatea, baina ez dakit, media bate ongoa, ez da? Bai, media bat azbeste, oikuena da, DBH bateko pausu hortan, 12 urteko pausu hortan. Vale. Eta esan beharra dago oso gazte diala, ume horiek ez de prest, kognitiboki, emozionalki ez de prest, olako tresna arriskutsu baten erabilera egokia egiteko. Helduok ere ez gaude prest, imaginatu ez, berein kasuan. Nera bezea, guandikan zuaitzoi jaiotzen nahi da, adar guztik ez dazka, eta sustraiak ere ez. Orduan, dana ondo hasi arte eta ezi arte, konbini behan dutzia, ez da? Behan dutzia. Baina, zer lortu deu, gure ekimenari esker, datu oso osonak lortu ditugula, 5 urte pasadia, gauza pixkanaka di joan zerbait da, baina lortu deu, adibidez, DBH2ko ikasleak Zarautzeko ikastolan, 170 ez daka mobilik. 170? DBH2, eta DBH bat, leno, dola 5 urte, 100 gutxi gora bera pasekala, gaur egun, ia inorrek ez daka. 185 ez daka. Eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko, bai. Sare sozialeia 10 urte baino gehiago dara matzate martxan, eta horrek izan da netzako boom handi bat. Osasun mentalai buruz ari gara. Hau da, gure gaztetxo hauek nola dauden. Antxetateak, autolesioak, suizidio ideia horiek, benetan arazoa eta oin ikusten ari gara. Denbora pasaberri izan du ikusteko, baina ikusten hasi gara ja. Eta azkenean da osasun publikoko kontu larri bat. Orduan, gurasoa gure borondate honenarekin ari gara lanean, baina ezin deu gure gurasoen motxila o sorbalda horietan pixu guzti eta karga guzti hau jarri. Horregatik behar ditugu... Laguntza behar deu eta... Laguntza behar deu leku guztietatik.